Tenkatua zu emakumeen artean, ta bedenkatua zure semea Virginetan altzuena izarrez gora jasoa, Olarrez asetzen duzu zure gileden haurtsoa. Bedenkatua zu emakumeen artean, ta bedenkatua zure semea Senideok, eskerrak eman dezaizkiogun jainkoari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, garaipena eman digu eta. Aintza eta indarrari, orain eta beti. Emakume guztien gain goratu du jaunak Maria. Eta beraren itzean uste dutenei itxaropena eman zien. Senide maiteok, bederatzi urrena burutzen duen otoitzaldi honek, Arantzazuko Andre Mariaren festaburuan uzten gaitu. Etorri da gure amaren egun handia, eta festaburuaren bezperako otoitzaldiak esker honezko kantu izan nahi du gure jaunarentzat. Berak, itxaropenaren amak, jainkoarengan dugun konfiantza berritzeko, fedean irauteko eta gure komunitateetan itxaropenaren lekuko izateko gonbita egiten digu gaur. Gogora dezagun beti Maria gurekin daukagula, Mentekosteko ikasleekin egin zuen bezala, gure fedea indartuz eta beti Jesusengana zuzenduz. Kanta dezagun festaburuaren poz handiz, kanta ditzagun jaunaren gorespenak. Kanta jaunari guztiok kanta, kantu berri Mariarenka agertu baita harrigarri. Ospatuko du jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jendetzarekin. Jaunak egilean gauzi, maiten ikusten guztiek zapazten harri. Haundi eta eder haren lana, betirako duena haren zuzentasuna. Haren mirariak oroigarri dira, erukitsuak jauna da opera. Betur diotenei janaria eman die, bere itunaz beti daño oroituko zaie. Berak egiten indarra erakusi dio bere herriari, azerketaz jabetasuna emani. Harek egin dituenak zintzo eta zuzen dira, haren agindu guztiak sendo dira. Mendeetarako ezarriak eta bertigo, lehiaki emanak eta zuzendigo. Askatasuna bidali dio bere herriari, betiko ezarri du bere ituna. Santu eta burgarri haren izena. Jaunaren beldurraz
Espíritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, Kanta jaunari, guztion kanta, kantu berri, Mariarengan, agertu baita, harrigarri. Jainkoak zaitu, egin Maria, eta grazi, jauna zurekin, nor behar dizu, dardarazi. Jaunaren morroiak goretza zuen, jaunaren izena goretza zuen. jaunaren izena berekatuan izan berriz, orain eta gizaldiz Eguzkia sortu lekutik sartzen denera, goretxia izan bedi jaunaren izena. Jauna garaikako herri guztien artean, haren ospea guztioren gainera. Nor da jauna gure jainkoa inakorik, goian eseria dago, eta begia jaisten du zeru eta lurreraino. Jasotzen dugu akabean hautsetatik, ateratzen behartsua zimarretatik. Eseriera zidezan nagusiekin, bere herriaren nagusiekin. Agorzera biztiarazten du etxea, zebein amaren indik bostera. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta berriz, gizaldietan, Jainkoak zaitu, egin Maria, dena grazi, jauna zurekin, nor behar dizu, dardarazi. Apostoluen eginetatik. Orduan, apostoluak Jerusalenera itzuli ziren Olia menditik. Mendi hau Jerusalendik hurbil dago, kilometro batera eskaz. Etxeraturik, bizi zireneko goi gelara igo ziren. Ona nortzu ziren. Pedro eta Juan, Santiago eta Andres, Felipe eta Tomas, Bartolome eta Mateo, Santiago Alfeorena, Simon Zelote eta Judas Santiagorena. Guztiok, emakume batzuekin, eta Jesusen ama Maria eta anaia Rebekin, bihotz batez otoitzari emanak bizi ziren. Senideok, Maria itxaropenaren ama dugu. Ez da adibide bat bakarrik, gida bat ere bada.
eta gure alde parte hartzen duen ama bat ere bai. Batzutan, gure eguneroko bizitzan, gure fedea astindu dezakeen frogak ditugu aurrez aurre. Baina une horietan, Mariak aurrera begiratzera laguntzen digu, berak egin zuen bezala. Frantzisko aita santuak, Maria itxaropenaren ama bezala aurkezten zigunean esaten zuen. Mariak erakusten digu itxaropena. Dena galduta dagoela ematen duenean ere, aurrera egiten. Jainkoaren indarrean sinisten du eta harengandik dena espere du. Maria itxaropenaren ama bada, gu seme-alabak bezala, munduan itxaropen horren zabaltzaile izatera deituak gaude. Mariak ez zuen bakarrik gozamen unetan itxaron, Jesusen jaiotzan bezala, baita iluntasun eta oinazegunetan ere. Kalbarioan, Mariak ama batek jasan dezakeen sufrimendurik handiena bizi izan zuen. Eta une horretan ere, Mariak ez zuen itxaropenik galdu. Berak beti pentsatzen zuen sufrimenduak ez duela azken hitza. Eta jainkoa lanean ari zela baita oinazeetan ere. Horregatik, itxaropenaren ama deitzen diogu Mariari. Erakusten digulako benetan itxaropena ez dagoela kanpoko gorabehereetan. Jainkoarekin dugun harremanetan baizik. Haundi eztendu nere anima jauna, pozaren poziz daukad nere barruna. Jainkoa baita bere zarrakena, ikusi baino bera deoen beste ez da xorra. Dobatzu deituko naute gaurdanik izaldi guztiek, handiak egin bai dizkita guztiduna. Santua da haren ezera, eta haren errokiak ez da netzizate, egon dioten egara. Bere besoaren indarra erabili du, buru barroak zuntzitu ditu. Odaritu bere aurketik amnestia, eta gora jaso deitu beste ez da. Ondasunez bete ditu goze zeudena, eta eskutzik bidarri asko zutena. Bere gainartu du Israel bere korroia, errokea gogoraz zaiola. Gure gurasoei nazien itzemana, Abrani eta ondorengoei betiko esana. Gaintza aitari eta semeari, eta eskereko santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizarti eta gizarti eta amen.
Senideok, Mariak orantxe kantatu dugun bezala, gizarte berri baten asmoa kantatu zuen. Gizarte horren zerbitzari gara. Pobreen zoria zerbitzatu behar dugu, haiengan itxaropena piztu eta indartuz. Gaur, itxaropenerako adorea eskatuz, esperantzaren doaina eskertu behar dugu. Esker honez esan dezagun, eskerrak zuri itxaropenaren jauna. Eskerrak zuri itxaropenaren jauna. Jauna, gure barruko zauriak eta ezinak posten dakizun horrek, senda itzatzu gure gizartean eta elizan etxipenaren zauriak. Gizon emakume guztientzat bizitza hau duintasunez bizitzeko adorea eskatuz, benetan esaten dizugu. Eskerrak zuri itxaropenaren jauna. Jauna, gizon emakumeen barruko egarria, zure doainez asetzen dakizuna. Gure gaixoen eta ezin duen bihotzetan esperantza doatsua piztu dezulako, itxaropenez eskatzen dizugu esanez. Eskerrak zuri itxaropenaren jauna. Jauna, zure erreinua zerbitzatzeko lanean ari direnen gogoak indartzen dakizuna. Arantzazuko amaren bidez, gure esperantzaren bideak ireki diezaz iezula eskatzen dizugu. Eskerrak zuri itxaropenaren jauna. 9 urren honetan, zeure presentziaz esperantza postu diguzulako, arantzazura sentidu berri baten bila datozen pertsona guztiei harrera ona egin diezazuela, eskatzen dizugu esanez. Eskerrak zuri itxaropenaren jauna. Jauna, gaur ilusioz eta pozez begiratzen diogu elorri gaineko ama gozo honi. Irudi txikian ama handia eman diguzu. Gure esperantza ahuldua sentitzen badugu ere, badakigu ama badugula. Zure doainak lagun diezagula gure sinismena, gure esperantza eta gure maitasuna sendotzen. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcendo, et spes nostra salve. A te clamamus, exsurrexiliae, a te suspiramos, gementes et flentes, in ad lacrimarum mare. Eia advocata nostra, in nos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium obsende. O clemens, o dulcis Virgo Maria. Otois gureande, jainkoaren amadone horre, Jesu Kristoren aginduak irabazi ditzagun. Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagun dakigula beti. Amen.